laboral ante tus. Esker honezko ospakizuna dugu. Jesus eta Maria lagun ditugu gure eguneroko bizitzan. Maria laguntzen digu Jesusenan sinisten. Bera izan zerako lehen fedelekoa. Horregatik da gure herriak izan dit. Fedearen eredu eta bide lagun. Así es que se me da su discusión a veces más. Thank you.
kaula zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa, Santo Kasia liburutik. Aintza zuri jona. Zeigarren hilabetean Gabriela ingetu gari dari zuen, Daviden etxeko Joserekin bizkontzeko ditzera bata zegoen Birgina eta Maria zuen izan. Aingerua garen etxean usatuta horrela usatzen, postu zaitez. Graziaz beti dut, jauna zuen. Ikaratu zen Maria nintzaiekin entzutean, nintzaiekin entzutean eta pentsatzen jarri zen, zer potez tekere alakoa. Aingerua korduan ez izaten dutik, Maria. Angoikoaren ederra horretu dezu. Begira arsalea soinu eta arsalea izango dezu. Eta Jesus ezareko diozu izan. Haundia izango dut. Goigoikoaren zebe behituko dute. Eta jainko jaunakoaren aita Daviden errege aurkia emango dut. Jakoben etxean errege izango da beti. Maria, gordura, ona hemen nik, ona herria. Gertarekin, zut diozun ezela. Orduan, aingeruak, utzizu. Jaunak, esanak. Hoxe bera jartzen dugu, gaur, Andre Mariaren, urratiko Andre Mariaren.
familia eta garritzeko egiten ditugun aldeginetan, izan zaitez beti gure bide lagun. Agur Maria, graziaz, egia gara zurekin, bedeikatua zela zuen gauzien artean, eta bedeikatua da zure zabe. Thank you.
baita.